Udalak idemari bidalitako eskatutako txosten hoietan, bigarrengo atalean esaten zuen argi eta garbi, ba, atezatekoak etzaukala biabilidade ekonomikorik. Hirugarrengo txostenean aldiz, ba, buelta ematen zaio honi, eta berriz ere asaltzen da, atezatekoa dela sistemarik merkeena. Ez, hori guk lehenengoa ikusita, ba, bigarrengoa ez genuen oso ondo ulertzen, eta bueno, horrek berriz ere kezkatzen gaitu. Ez du esaten, ba, atezateko sistema ezartzeko, ba, zerotik hasi beharra dagoela. Jarriko zuela, ba, nolabait gehiengoa asetu zezakeen sistema. Esaten diogu, alkateari esaten diogu, ba, 7.000 Tolosarrek esan zutela bere sinadura jarrita, ba, ez zutela sistema hau nahi. Bere duen talante demokratiko horri edo eutzi nahien, guk eskatzen diogu alkateari egin dezala konsulta, ez? Aralar gabe, ba, Bilduk ezin du aurrera atera sistema hau, ezin du proiektu hau ezin du aurrera eraman, eta gogorarazten diogu, bera, astuta egongo da, akaso, baina dela bi urte jarri ginenean residuotako, zaborretako maila aretan, esan zuen lehenengoan, ni nintzen lehenengoan, esan zuen datuak ari zitzaizkiela gordetzen, eta gainea nahita. Bakoitzak bere balkoian jarri dezala poltsa urdina. Honela adierazten da oso garbi, oso txukun, eta bakoitzak bere etxean eta besteari erasorik egin gabe, ba, gure ezezkoa. Biharko daukagu konzentrazio bat antolatua, arratsaldeko 7 triangulon. Hor ere eskatuko dugu, ba, nolabait ekartzeko poltsak, ikusiko dugu gero zer egin beraiekin, kateari behintzat egin dezala galdeketa, gero egin dezala nahi duena, alduena edo, baino egin dezala galdeketa. Eta horretarako guk egin genezake, baino bermeak eta behar baldin baditugu hori berak bakarrik egin dezake. Horretarako egingo duguna da plenoan sartuko dugu mozio bat. Kateren aldetik ez duela oihartzunik izango, ba, pentsatzen ari gara hauteskundeetan, orain datozen europear hauteskunde hauetan edo, ba, geok egitea konsulta. Ez du izango, ez ditu berme guztiak izango, geo exigituko zaizkigun berme guztiek ez ditu izango, egingo da aldan bezala, bolondrez moduan, astelen guztietan eta daukagu biltzeko asmoa, 8 jarraituko dugu, daukagun talde haundia eta pentsatzen dugu haunditzen joango dela, ez daukagu inongo arazorik, ba, tarea pedagogiko horretan jarraitzea eta ematea, ba, zaborrei dagokion informazio guztia edo daukaguna edo bildu genezakeen guztia emateko.